Oria haranean dago Andoain, Gipuzkoako ipar-mendebaldean. Zenbait mendi ditu babesle, Buruntza, Belkoain, Usobelartza eta Aizkorri. Herriko gailurrik garaiena Ondo mendia da, 781 metrora. Mendiotatik eta inguruko tontorretatik isurtzen diren urek elikatuta, bi ibai elkartzen dira herrian. Leitzaranek Nafarroako mendietako urak jasotzen ditu. Oria ibaia aldiz urrutiagotik dator, hegoaldetik. Izen bereko harana igaro ondoren, Andoain zeharkatu eta Bizkaiko golkoko uretan isurtzen da. Andoainek iparraldean Lasarte Oriarekin eta Usurbilekin egiten du muga. Hegoaldean Helduain, Berastegi eta Bilabonarekin. Ekialdean Urnietarekin. Eta mendebaldean Bilabona, Aduna eta Zizurkil ditu mugakide. 14.500 biztanle inguru ditu Andoainek. Herriguneak eta Goiburu, Sorabila, Buruntza eta Leizotz auzoek osatzen dute herria. Andoaingo ekonomia industrian oinarritzen da gehien bat. Enpresa asko eta jarduera askotakoak daude herrian. Hala nola, eraikuntza, metala, makineria, zura, kortxoa eta industria kimikoa. Zerbitzuen sektorea gero eta garrantzi handiagoa hartzen joan da poliki-poliki, eta gaur egun bigarren sektorea da garrantzian. Beste garai batzuetan funtsezko ziren bi jarduera, abeltzaintza eta nekazaritza alegia, landa inguruetara mugatzen dira orain. Oria haranean kokatuta egonik, komunikabide egokiak ditu Andoainek. Oso erraza da herrira heltzea. Bat errepide nazionala eta Gipuzkoako 130 errepidea ditu sarbide nagusi. Beste aukera bat, Madrildik Irunera eta Hendaiara doan trena erabiltzea da. Edo Andoain eskualdeko herriekin lotzen duten aldiriko trenak. Andoaingo lehen biztanleek zenbait toki hautatu zituzten bizileku. Izan ere, Brontze Arotik Burdinarora bitarteko bilakaeran, hau da Kristo aurreko 5 eta 4. mendeak, bizilekuak aldatuz joan ziren. Gaur egun Andoain dena, bi gunetan bereizten zen antzina. Leizaur zen bata, Oria eta Leizaran ibaiek bat egiten duten tokian, eta Andoain bestea. Izen hori 14. mendekoa da gutxienez, herria Buruntza mendiaren magalean kokatu zenekoa. Toki horretan, Andoaingo antzinako elizen aztarnak aurkitu dituzte. Hamahirugarren mendean, gaur egun Zumeako Santakurtz ermita dagoen tokitik, Donejakue bidea igarotzen zen, bai eta errege bidea ere. Inguru hoietan bat egiten dute Leizaran eta Oria ibaiek. Eraikuntza soileko ermitak nabe bakarreko oin lauki zuzena du. Barruan, Zumeako Kristo santuaren 13. mendeko tailu gotiko bat dauka. Santu hori asko gurtzen dute andoaindarrek, batez ere haren ohorez urtero ospatzen dituzten jaietan. Hau da, Santakurtzetan, maiatzaren 3. Erdi Aroan, borroka eta gudu latzak izan ziren herria menderatzeko, kokaleku estrategikoa zuen da. Familia altsuenek nekazaritzan eta abeltzaintzan finkatu zuten beren aberastasuna. Kanpotarren erasoetatik babesteko indarra ere funtsezkoa zen. Leinuok
zenbait dorretxe eta jauretxe eraiki zituzten 12, 13 eta 14 mendeetan, beti ere kokapen estrategiko horretan. Horren lekuko da Leizaurretxea, gaur egun jauregi esaten zaiona. Bandoen arteko guduen garaian, leizaurtarrek oinaztarrekin bat egin zuten. Jauregian ezagun da oraindik ere leinuak Beinola izan zuen boterea. Berrozpetarrak ere ahaltsuak izan ziren. Hau da haien dorretxea, 13 eta 14 mendeak bitartean eraiki zuten. 1469 urtean, Donostiaren eta Tolosaren arteko liskarretako bat konpontzen alegintzeko bilera egin zuten dorretxean. Bi hiriok gauza bera nahi zuten, Andoainen jabe egin. Bileran bi hiriek bakeak egin zituzten eta adostu zuten Andoainek, Adunak eta Alkizak Donostiarekin bat egingo zutela. Eraikinaren gaur egungo diseinua eta itxura 18. mendean egindako zahar berritzen lanen ondorioa da. Eraikin hori ondare arkitektoniko nazional izendatu zuten eta gaur egun Jesusen Alaben kongregazioak mantentzen du. Izan ere etxe horretan jaio baitzen kongregazioaren sortzailea, Ama Kandida. San Martin elizaren lehenengo aipamena 1419ko agiri batzuetakoa da. Eliza hori Sorabilan dago. Barrualdeko egiturak tinko eutsi dio denboraren joanari azken 6 mendeotan. San Martin eliza Andoaingo zaharrena da. Sorabila herri independentea izan zen 1882ko apirilaren 16an Andoainekin bat egitea erabaki zuen arte. Andoaingo historian zenbait pasadizo bitxi daude. 16. mendean Joan Perez Isturitzagakoak, Carlos Bosgarrena enperadorearen ganberazain nagusiak, eta bere emazte Maria Egoabilek jauregitxo bat eraikitzeko agindua eman zuten. Isturitzaga etxea, hain zuzen ere. Gaur egun monumentu arkitektoniko nazionala da. Antzinako gotorlekuen antzaduen jauregian bizitzen hasi zenez geroztik, aristokraziako kide bihurtu zen Isturitzaga, ingurukoentzat oso ezaguna. 1548 urtean, San Esteban ermita eraikitzen ikusi zuten Andoaingo bizilagunek. Gaur egun, Sanistoan deitzen diote andoaindarrek. Andoaingo historian data garrantzitsuak nabarmendu behar izan ezkero, 1615 urteko otsaila da hoietako bat. Ordurarte Tolosaren edo Donostiaren parte izan zen Andoain. 1615 berriz, Andoain hiribildu bihurtu zen Felipe Hirugarrenak emandako eskumenaren bidez. Eta 80.950 erreal ordaindu eta gero. Hiribildu kategoriarekin, 18. mendean aldaketa azpimarragarriak ezagutu zituen herriak. Ikuspuntu geografikotik batu egin zen, eta herrigunea aldatu egin zen lekuz. Buruntza mendiaren magaletatik, gaur egun udaletxea, plaza eta eliza dauden tokira igaro zen. Udaletxea 18. mendean eraiki zuten. Aurrealdean nabarmen ikusten da zer nolako lotura duen herriak probintziarekin. Horregatik azaltzen dira Andoaingo eta Gipuzkoako armarriak. Udaletxearen alboan, Buruntza mendiaren magaleko eliza baino handiagoa eraiki zuten, San Martin Tursekoena. Dorre barrokoa apaindu eta ikusgarria da elizaren elementurik azpimarragarriena.
Barrokoa izan arren, oso estilo berezia eman zioten arkitektoek, Ibero aita semeek. Eliza enkarguz egin zuten eta Ameriketatik ordaindu Don Agustin Leiza eta La Tijera semekutunak. Eraikuntza kudeatzeko ardura berriz, Andoaingo beste semekutun ezagun batek hartu zuen, Aita Manuel Larramendik. Hizkuntzalari ezaguna izan zen eta euskararen defendatzaile sutsua. Aldaketa politikoekin batera, eraldaketa ekonomiko ikusgarria izan zuen Andoainek 18. mendean. Haizeolekin leian, burdinola hidraulikoak sortu ziren. Leitzaran ibaiaren eta haren ibaiadarren uraren indarraz baliatuta. Zenbait errota ere eraiki zituzten, eta burdinolen antzera, uraren indarraz baliatzen ziren lana eragiteko. Hoietako bat izan zen Sasi errota, ugaran ubideko urari esker mugitzen zena. 19. mendeko industrializazioak Andoaingo itxura aldatu zuen poliki-poliki. Herrigunea gero eta hiri itxura handiagoa hartuz joan zen. Ezer gutxi aldatu dira ostera Urrutiagoko auzoak. Leizotz esaterako. Etxamuno baserria iraganaren lekuko ikusgarria dugu. Harekin batera, 19. mendearen amaieran eraikitako garbitegia ikusiko dugu. 1864 urtean, Irun-Madril trenbidea inauguratu zen. Komunikabide berriak bultzada handia eman zion Gipuzkoako ekonomiari, eta Andoainek ere izan zuen parte susperraldi horretan. 19. menderako burdingintza oso garrantzitsua zen Andoainen, inguruetan meategi ugari zeudelako. Meategietako ustiapena hain zen handia, 1902 urtean tren txikia edo plazaolako trena inauguratu zuten. Tren horrek haran osoa zeharkatzen zuen mineralak garraiatzeko. Jarduera harekin batera, aipagarria zen algodonera faktoriarena. Inguruetako herrietako lagun askok lan egiten zuten bertan. Baina iragan garaietako ondare arkitektonikoaz gain, Andoainek interesantiko beste eraikin azpimarragarri batzuk ere baditu. Aiurralde kiroldegia hainbat kirol egiteko egokituta dago. Eta duela gutxi, Bastero kulturretxea ireki dute. Andoainen kultura sustatzeko eraikina. Horia haran luzea, pinudiz eta laritz basoz beteta dago. Pagadiak eta ariziak ere ez dira falta. Landaredi nahasi horrek joko kromatiko oparoa osatzen du. Ederra ez ezik, emankorra ere bada parajea, ibaiek ureztatuta. Andoainen ibilbide eta paseo ugari egin daitezke inguruko aberastasunaz gozatzeko. Aukerak ez dira faltako. Buruntza mendia hoietako bat da. Andoaindar askok egiten dute ibilbide hori udalerriaren mugen barruan. Beste paseo polit batzuk ere badaude. Esate baterako Belkoain mendira daramana, Uso belartzakoa edo Aizgorri ezagunerako bidea. Andoainera bat lotuta dago Leitzaran ibaiarekin. Aberastasun eta kalitate handiko ibai hori biotopo babestua da gaur egun. Leitzaran ibaian, amu arrainak, aingirak eta eskailuak daude.
Ibaia sigisagaka igarotzen da Andoaingo lurretatik, hainbat zubiren azpitik. Hoietako bati, Sorginen zubia esaten diote, eta egia esaterako toki liluragarrian eraiki zuten. Leitzaran ibaiaren emaria oso handia da zenbait tokitan. Eman horretaz eta ibaiaren toki jakin batzuetako ur jauziez baliatuta, zentral elektriko txikiak eraiki zituzten aspaldi. Jauzi hoietako batzuk ikusgarriak dira benetan. Ibaiaren paralelo, Plazaolako trenbide mitikoa doa. Hasieran Leitzaran harana soilik zeharkatzen zuen, Plazaolako meategietako ikatza garraiatzeko. Geroago, Iruñea eta Donostia lotu zituen. Antzinako trenbide hura 40 tunel zeharkatzen dituen paseo ederra da gaur egun. Ibaia inguratzen du eta Andoainen bukatzen da. Kulturak eta kirolak tradizio handia dute Andoainen. Aisialdirako eta kulturarako nahi beste aukera dago herrian, ondo hornituta dagota. Esaterako ludoteka du, musika eskola, Bastero kulturretxea, liburutegia, Uri gainetxea eta fonoteka. Hoiez gain, kirol instalazioak aukera ezin hobea dira aisialdirako. Andoainek kiroletxea, futbol zelaia, igerilekua, frontoiak eta golf eskola ditu. Esaten dutenez, herriak ezagutzeko modurik egokiena jaietan izaten da. Jai egutegi zabalari esker, bisitariak aukera ugari izango ditu Andoain eta andoaindarrak ezagutzeko. Gabonetan oso giro berezia bizi izaten da herrian. Abenduaren 24 goizean, olentzero azaltzen da berriro herrian. Aurre eta helduek, baserritar jantziekin atonduta, Gabon kantak abesten dituzte, opariak jasotzeko zain dauden bitartean. Santa Ageda bezperan, otsailean, tradizioz jantzen da berriro Andoain. Aurre eta heldu taldeak elkartu eta herria zeharkatzen dute Santa Agedari eta Dios te salve bakailau jale abestuz. Inauteriak hurbiltzen ari diren seinale. Handik gutxira, inauteriak ospatzen dituzte herrian. Larunbateko inauteri desfilean, era askotako pertsonaiak ibiliko dira herriko kaleetan gora eta bera. Urteko jaien artean, Santakurtzak azpimarratu behar dira, maiatzaren 3 inguruan. Jaietako ekitaldien artean, Ola jauna etxean egiten duten ikurrinaren jaitsiera nabarmentzen da. Apunte! Fuego! Fuego! Kalejiran eta herri bazkarian ere oso giro ederra izaten dute. Udarekin, Andoaingo ospakizunik garrantzitsuenerako egunak heltzen dira. Hau da, San Joanen omeneko jaiak. Urtero, sokadantza egiten du udalbatzak.
Eta jakina, San Joan sua ere ez da sekula faltako. Hurrengo egunean, Axari dantzaren txanda izaten da. Hau da, Andoaingo dantza tradizionalarena. Aur danborradarekin, jai eta alaitasun danborrak entzungo ditugu. Gazteenek herriko kaleak zeharkatzen dituzte, txoko guztiak musikaz eta alaitasunez betez. Eta ekitaldi hoiez gain, herri kirolak, pilota partidak eta beste zenbait kirol izaten dira. Era askotako eta adin guztietarako ekitaldiak izaten dira San Joanetan. Igandean, artisautza feria antolatzen dute. Egun horretan, eskulangileak jardunean ikusiko ditugu larrua eta zura lantzen, esaterako. Bitartean, gaztetxoenek Andoaingo txoko guztiak alaituko dituzte musikarekin. Andoainen jaiez hitz egitean, auzoetako jaiak ere hartu behar dira kontuan. Ekainean, kale txikik San Pedroak ospatzen ditu. Uztailean, Karrikan eta Etxeberrietan dute jai. Abuztuan, Goiburun, San Esteban eguna ospatzen dute. Eta Buruntzan, San Roke. Irailean, Sorabilako jaiekin amaitzen dira auzoetako jaiak. Andoainen eta eskualdean, era askotako jatetxeak eta erretegiak ugari dira, jakirik gozoenak jan ahal izateko. Eta atsedena eroso hartu nahi ezkero, badago non aukeratu hotel eta landetxe eskaintza zabalean. Andoain zeharkatzean, herriaren historian eta sustraietan murgilduko gara. Andoain, horiaren bihotza.